lehenik esan, ba, azken asteetan esaten ari garena, ez? Azken hilabete eta asteetan esaten ari garena. COVID-19-aren egoeraren ondorioz eta sortutako alarma egoeraren ondorioz, espetxetako egoera asko gogortu dela azkeneko hilabete hauetan, eskubideak areta urratuagoak daudela momentuotan espetxeetan, eta egoera honek ekarri duela muturreko egoeretara eramatea momentu honetan euskal presoen eta orokorrean preso dauden pertsonen egoera, ez? Momentu honetan Espainiar eta Frantziak euskal presoi aplikatzen dien salbuespenezko neurri hoien ondorioz egoera zaila dela eta honi irtenbidea emateko moduri bakarrena nolabait ere salbuespen espetxe politika honekin amaitzea dela, ez? Uste dugu urgentziazkoa dela eta lehenbailehen egin behar diogula honi aurre, ez? Orduan eskatzen duguna, exigitzen duguna da, Espainiar eta Frantziar gobernu hori exigitzen dioguna da behin betiko salbuespen neurri hauekin amaitzea. Hori hola esan da eta egoerak hala eskatuta baita ere, berriz kalera ateratzeko beharra ikusten dugu, berriz mobilizaziorako beharra ikusten dugu eta horregatik herritar oro deitzen dugu berriz ere ekainaren 20an Sarasate pasealekutik Iruñako espetxeraino egingo dugun martxan parte hartzera. Uste dugu beharrezkoa dela guztion artean indarrez kalera ateratzea salbuespen neurri hauekin amaitu ahal izateko. Egiten dugun ekimen berri hau, ekainaren 20an egingo dugun martxa ibiltari hau, izan bidea dinamikaren baitan sartzen dugu, preso eta iheslarien etxeratzean nolabait ere guztiok bide izan nahi dugulako eta guztion artean elkarrekin bultzatuz ekarri behar ditugulako preso eta iheslari guztiak etxera, ez? Hortaz, altxa gaitezen, izan gaitezen bide horren parte eta ekar ditzagun presoak lehenbailehen etxera, badelako ordua.